Asmatu, frutak. Fruta baten itzala agertuko da, da zuek asmatu behar zein den. Goazen ba. Ara hemen lehenengo fruta, baina ze fruta izan daiteke? Nahi badezu gelditu bideoa da pentsatu lasai. Mandarina da. Ara, ze forma berezia. Ze fruta izan daiteke? Adi, ikusten ari duguna, frutaren zati bat da. Meloia, bai gozoa. Ze fruta izan daiteke? Pista nahi? Bolatxo urdin txiki batzuk dira. Abiak? Ara hemen fruta zati bat. Osorik dagonean borobil-borobila da oso handia da pisutsua. Barrutik hazi handiak ditu, zuriak edo beltzak. Zein da? Sandia edo angurria? Ze fruta izan daiteke hau? Goian hosto berdeak ditu, baina guk gehienetan hostorik gabe erosten ditugu. Melokotoia edo mertxika? Ze fruta izan daiteke? Kanpotik iletxoak ditu, da barrutik mosterakoan marrazki zoragarri bat ikusten da. Kiwia? Fruta hau txiki-txikia da beltza den fruta bakarra. Masusta? Ze fruta izan daiteke? Barrutik, hazi gorri txiki eta gozoak ditu. Granada edo mingrana? Azkena ba, fruta tropikala. Kanpotik laranja, berde da gorri kolore artekoa. Zein da? Mangoa, ze ona! Beno ba, hau izan da gure jolas txikia. Halako beste jolas gehiago prestatu ditugu. Bilatu gure YouTubeko kanalean edo gure webgunean. Hurrengora arte, agur!